Cacho de nai, ni urtzi naiz, gamerontxeatik eta, bueno, Polymorph Games, estudio kanadiarrak atera berri duen, bueno, atera berri duen alfa bati buruz, jokua udazkenean argitaratuko dute, ba, itzein nahi dizuet, zen azken aldian honekin egon gara lanean gamerontxean eta, bueno, ba, euskeratu dugu azkenean, ez da, ikusten duzue, alfa 0200700 dela eta bueno da honek euskeraz dago baina zenbait hitz adibidez bueno hemen ikusten dudan doiketak eta horrelakoak ba ez dira oso zuzenak ez da adibidez ba bueno hemen ezarpenak edo bestelakoren bat beharko luke ba normalean softwarearekin erabiltzen direnak. Bueno, pixka aterakutziko dizuet joku berri bat aziz, nolakoa den, ez da? Ia ba, kargatzen den. Eta, bueno, ongi etorri, Foundation Alfara. Kaixo jauna, ongi etorri, bla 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 bla. Bueno, hemen, pixka laguntza bat edo adierazten dugu. Bueno, dirudienez, jauna edo jauntxoa izango gara. Badakizue, Erdi Aroko... denboretan dago girotuta bideojoku hau eta bueno, herrixka bat sortu beharko dugula. Erdiaroko herrixka bat, bere herritar, klero, gazteluko noblezia eta jauntxoekin eta hori. Ba, bueno, jarraituko dugu. Bueno, hemen esaten dugu, kamera mugitzeko. Bai, oso ondo. Aurrera, bueno, gain lurren bat erosi beharko dugu, ia, zein erosiko dugu, hau pixkat baztertuko dugu. Zera, asko ikusi ditut tutorial asko interneten eta gehienak inguru hau aukeratzen dute hemen goian gaztelu bat eraikitzeko. Eta hemen ikusten dizue basoko frituak edo daudela harriak ere bai zuhaixka edo pinudi handi bat ba, leku egokia da eta gainera dohaini da hau ez dago oso ondo itzulita zorgetara baina bueno. Bueno, ari naiz ja akats batzuk ikusten itzulpenetan horiek joango gara argitaratu joko aur argitaratu aurretik zuzentzen. Ia ba, hurrengo pausua. Bai, eraikitzen hasiko gara. Eta hemen udaletxea edo herriaren erdigunea aukeratuko dugu. Ba, ni pentsatzen dudana da hemen ipiniko dudala. Gero hemen meatzeak eta ustiapen eremu bat jarriko dut. Eta gero herria honantz zabalduko dut. Eta noblezia hemen gora eta hemen gaztelua. Vale. Gutxi gora bera herriaren da, hemen gerora zentroa edo erdigune hau izango da. Hemen txai. Vale, lehen misioa bete dugu, udaletxea eraikitzea. Eta hortik hasiko gara. Ia ba. Bueno, ikusi zu baitare gauza desberdinak desblokeatu ditugula. Biltegia edo biltzeko txabola, bueno, egurrazko kanpamentua, putzua zerrategia, bueno. Egurra biltzen hasteko. Eta lehenengoa eraikitzailea izango da. Vale. Ondoren definituko dit bizitokia edo hirigunea zein izango den. Hemen ikusten duzu aukeratzen da brotxa bat edo pintzel bat. Eta zuk marrazten duzu bereik etxeak eraikitzen hasteko erdigunea zein edo bizitokia zein den. Oraingo honekin hasiko gara. Nahiko izan da. Bai. Hau
hau izango da herriko plaza, eta hemen hasiko dira etxeak eraikitzen. Eta jarraian, bueno, arrobi bat, nintxe, nalik eta bertuen nahi dut ipini. Bai, arria hemen dago, arrobiko gizan batzuk egin ditu. Arrina, ikusten duzu bezala, bideak adibidez, pertsonaiak mugitzen diren lekuan egiten hasten direla. Berei bakarrik era organikoan edo sortzen dira. Bueno, zerrategi bat ere, bueno, beste ere egitzaile bat ipiniko dut, zu ere egitzaile izango zen. Eta zerrategi bat jarriko dut hemen. Bueno, gero hau biratu daiteke. Sarrera alde honetan hau gara uste dut. Hortxe. Ikusten duzu industria, unea, mendagola. Hasiko gara basoa hau mozten. Hemen hasiko gara. Eskenaka, hemen leku egin dut. Herria muñonen kontra ere egiten hasiz. Eta eskolari bat, eta beste bat. Hau izango dira basoa mozten hasiko direnak. Eskora hartuko dute eta lanerako prestatzen, egurra jositzen ari naiz, bai. Bikain. Bueno, guzti hau dagoeneko ari gara ikusten, pixkanaka. Eraiki. Hau, paso egin gara, sortea. Paso ondo. Ah, karo. Argina hor dago, baina ez diotesan argia nondi jaso behar duen, hori ere. Era uzketa gondi izan da. Hori da, kusi duzu ez. Ere mua markatu dudan unietik, hasi da lanean, bale. Eta gero, biltzaileak, eta zizkit. Biltzeko txabola. Eta biltzaile bat. Eta bi. Ba, hauek herriaren zate janaria bilduko dute hasiera. Bueno, ikusten zuen, lehendabiziko kalea. Eta badirudi bigarren hausi izango dela. Hainik ez dute etxerik eraiki, berek. Ja, material bat biluta dagoenean eta ikusten dutenean posible dutela etxeak, bueno, etxe ere egitzea, hasiko dira inguruan jartzen, bueno, bitartean. Baita, bueno, herrian jarriko dut horrelak edo, ona zabalduko da plaza putzua. Horrela egurra badaukagu, harria bai, janari ere bai, eta ura ere bai. Adibidez horrentxe bertan, hemen ikusten da ze behar dituzten, ez da? Baiak, nik, frituak edo, bai, basoko frituak, eta ura. Putzua edo, iturria ere egitzen denean, ba, bueno, asetuko zaie. Ura dintzea. Ah, eta noski. Bizaileak ez dauka erauzte egunerik. Hau ere.
lanerako gunea izango da. Oso ondo. Bueno, ikusten duzu, eh? Gero ikaragarria da jokuak dituren grafikoa. Marrazki dizun antzeko dira, baina azkenean oso oso txukuna da. Hortxe, erdi aroko herria, lanean. Ia, beste badauka horrendik. Bizan da, zerratoia daukadu bil. Ah, biltegi bat falta zaigu. Biltegi epiniko terriko plaza. Hortxe. Biltegia beharrezko da merkataritza martxan jartzeko. Langile hauek biltzen dutena, bueno, ikusi duzu, eh? Material hartu du, harriak hartu ditu. Lehendabizi egurra eraman du, egurrarekin egitura osatu du, gero harriak hartu ditu. Eta horrekin falta dena eraikiko du. Bueno, benin du beste lau falta zaio. Berriz, seguraski, berriz etorriko dauna. Harriak hartuko ditu. Eta bere etxea, ez, hau zerrategia da, ez da, bai, bai hori da. Zerrategia eraikitzen bukatuko da, hor dator, harriekin, seguraski. Balideak eraikitzen ari. Hori da. Hori da. Eta zerrategiak hori da egurra oholak hartzen ditu eta oholak sortzen ditu egurraren trukean. Hori da. Bera, eta zu... Era malea, hori da, biltegiko jabe izan zen. Hauek normalean, materiala falta den lekuan, batetik bestera eramatu dute. Bueno, lehen, herria ez da penetan dago, eta ez dago, ondena oso gertu dago, baina beste lur zati edo beste eremu bat dukasunean, komeni garri izaten da, biltegi bat baino gehiago izatea, hemen demagun hemen etxe batzu baldin badaude, hemengo auzune honetara ba materiala ez bada iristen ba postasuna jisten ez denelako. Ikusten duzu postasuna zero dauka. Hau ahalik eta azkarren handitu behar duzu, bestela jendea erretik alde egiten ez dena. Rodia. Eta baia markatu, baia ez da bit. Ni bas, fruta, tegia, edo fruta den da, edo jarriko nuke. Herriko plaza. Hor txera egitea. Eraiki jaunaren etxea. Bueno, hau du. Jauregi bat eraikitza misio hau. Oraindik ez daukat desblokeatuta jaunaren etxea eraikitzeko ezer, baina bueno, hemen pixkanak agertuko zait. Ardiak, eulea, hau da, gerora arropa ere beharko dute, hau da, artilea lortzen da, gero arropa egiteko, arropa merkatu asaltzeko, pixkanak. Osan. Eta, hau zerratik ez ez dut eki.
Ah, no me jodas. ¿Ves? No me jodas. Mi torre me quiere que se vaya. Vale, arriba a ver si tengo. Venga, va, pishkanaka, pishkanaka. Me gustía la mía, así, ¿no? Es que se me ha dicho puesto eso un día, weón. Me negó una. Es que ahora lo que mirata. Por Kimba. Y mira si va a vida, gente. Y mira si va a Kimba. Gente berria etortzen da herrira. Horain arte ikusi duan agati, inorrez da jaiotzen herria. Guztiak kapotik etortzen dira. Denak imigranteak. Desblokeatu merkataritza bidea. Ah, hori da. Hemen, merkataritzan, desblokeatu merkataritza bideak honentzako. Hogei olekin merkataritza desblokeatuko dut honekin, bat kanbotik materiala, erramentak erosi alko ditut. Izango eramailea oraindik. Holik ez badukau nola eraikiko du ba. Hemen bi daude. Hemen bat. Hemen bi. No, pixkana, hemen ez da bine. Mosquito obligado a ver chiriquetes. Bueno, ahí lo iba de bola. Arriba, chico, tu coito. Vale, hago así de ahí. No son. Arriba, que carri coito. Si hubiera aquí, queda no lo hago. Vale. Justo, gato. Zua maituta, osan. Hain, hori gari ez urean nalko du, hori da, hori da beteta. Bueno, ikusten zuen postasuna, jendea, ure edatea dator. Hori da. Horrekin postasuna igotzen. Osan. Eta, egunak ere jetxidea. Horretako bat, biltzen jarri berrean merkatzen jarri dut. Nola doseare pasako zei. Azimat eta guztura gogon azkarra goterko da jendea eta biltegia martxan ipini agitzen dut. Bueno, pixkanaka, pixkanaka, ari da. Zeran zer da. Ari egitzen da. Ah, hor txeda. Badiru dira jateko gautela, egurra, behira. Men, lehenengoa, etxea ere ikitzeko. Prestatu dena. Lehenengo, lehenengo etxea. Hor dijo.
bueltan jarriko dituzte, etxeak. Oso ondo. Eta sei egun barru. Lehenengo emigrazioa. Ah, postasuna asko hasia. Minari etxea faltako zaio. Baina... Ego korrean oso, ase bete eta daude. Ostras, hone gauza asko dira. Etxea, arropa falta zaio. Bueno, pixkanaka. Txalde bat. Hau, izango da... Erriaren kanpo aldea. Baserria jarri. Baserria... Eta... Bai. Ben, eulea edo postuna ipiniko dut. Dirua falta zait, eh? Eulea izango da... Berreunekin. Ah, pixkat itxaron edo. Ah, bera, berengo txoa. Sofi eta Karl bizidean hemen. Eta bigarrena... Bueno, martxan da. Lau egun barru, imigrazioa. Uste du loku hona dela, gaztelu bat ere egitzeko. Iritsi berria. Ah, gero hemen ikusten da zerren da osoa. Nostu da enpozik, nostu kez, nadie zau triste da. Zerte zau triste. Ah, bueno, ya nari abre eso. Arriña, arropa. Eta gau, itxun egin behar. Baina nik ardien txaldeare edo txabolare ez dugu sortu. Bueno, pixkanak. Ia ba. Bueno, postasun maila orokorra... Ia ba. Eguma barru... Herritar berriak izan ditu. Bueno, ikusten zuen, ze, bolita. Bideak eraiki dira, ja. Bien, zuetza moztu dituzte. Ja, nola dira, herri. Bueno, daukatu pixka bat da nik. Gero, hau ekin duko ditut, hau eta hau. Oso, hori nik lekoa soberan dago. Hau duena bete arte. Lehen, bi herritarrak. Ea non datu zen. Urru du diketortzen dira normalen. Suposatzen dut hemen ingutinu eta diketortu dira. Eta bestaletik. Thank you.
Este te gustan. Ah, mira, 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 otro. Bueno, avisamos de arriba con Sarvidea. Eta segura eski hartzaina izango da. Arropa behar dut. Bai, ala bai. Maritxarra harria ekartzen ari da. Alare ondo, Iruditen emezortzi oso balio hona da. Olin, Richard. Bajar zerbait. Bemida, Thor. La lengua. La nave tua. No son viva, Orduan. Bat behar dut. Merkatari bat. Ah, bakit, erropa. Kamputik hartuko dut. Oengos. Merkatari bat. Egurra produzitia dut dio. Biarna. Me ocurra baño. Hola. Tander. ¿Qué va a estar esa vida? Ir aquí. Oh, ya. Este me hizo a buchar. Esta, men. La ropa. Pero si inventaría en valor a ir chica. Te va a amar. De bost. Bost, o sea. Es una carrita. Amar. Bost, no. Vale, esta retorco da norbait hemendik. Arropa beteta eta diru truke noski. Erosi ahal izango da. Beste txe bat. Gero, partida hau ez dut behi luzatu nahi, baina hemen ikusten duzu, bai, hemen du etxe bizitzaren berritzean. Denbora aurrera doan bezala, ba, etxe bizitzak ere hobetzen hasten dira. Herritarrak gustora badaude, noski. Eta, ba, jartzen izkiot hemen edapen txikiak, arrisku, bueno, lasto asko telatu dunak izan behar ema arrisku telatu ba, edo telak jartzen, eta, ba, pixkanaka, pixkanaka. Iria ere hobetzen joaten dira. Horretarako, kontua da berei gustora edukitzen. Berei gustora baldin badu ezkazu, erekiko dituzte zuk esandako lekuan etxeak, behar dutenaren bila joango dira. Eta hori da jokuaren funtsa. Oraingoz. Suposatzen dut, gero Eliza eta gaztelua eregitzen ere, ba, kleroa edo noblezia ere sortzen da. Baina ez dut, horrengo alfa honetan mitzat ez dut, probatzerik izan, jende klase hori edo mota hori nola eduki kontentu. Bueno, egia esateko, ez dut ikusi herritar normaletatik aparte bestelako ba, nobleziarik edo klerorik. Apaizik eta ez dut ikusi honengik, ez dakit garaktuko duten ez. Bera, hau da merkataria. Aitorreko da ona. Ah, edo erriti pasada.
Recibo una pasada. Este es un truquerick. ¡Ay! Esto te activa, esto te donar tu arropa, filteguían. Es para caso de irekita. Baliabideak jasotzeko ez da gelditzen. Kaka, hurrengorako. Vale, aizkolariak ez dauka nun moztu. Orduan. Hau, eskuineko botereak inkeneko dut. Ez da ustiapen gune bat izango. Hau ipiniko dut. Vale. Gero denbora aurreratu dezakezu. Bueno, azkartu dut esan da. Horre dauken arriskoarekin, eh? Ba, konturatzerako jendea triste jartzen ez den da eta askotan ez dakiz zerratu. Bueno, beste bi herritar gehiago. Ja, matxa normal ekiniko dut. Ardien etxaldea bingo zerekitzen duten erakusteko eta dena dauzka lanean. Honek ere etxe eraiki eta arropa behar du. Lurraldea, bueno, gero hemen ikusten duzu bizitokia marrasterako orduan gune batzuk berdeago daudela bestea baino. Gune honek esan nahi du zenbaterainoko erakargarritasuna daukan etxe bat eraikitzeko orduan. Zan, adibidez, hau marraztuko banu eta utziko bani hemen etxe bat eraikitzen, segurenik segituan eraikiko lukete. Hemen hau marraztuta berriz, ba, zerbait jarri berko nuke, industria edo zerbait ere kargarria elizaren bat edo ba, jende hemen ere, bere etxea eraikitzen hasteko. Hemen gozau. Hemen guztu nahiko leku badukat dela hemen ere, hemen dik ez dira eraiki. Eta herria ona zabaltzea nahi duelako. Baina, hemen dutuz. Bizi lagun berriak. Baina, ere honek bukatzen badu. Kusten. Zuzenean. Baina, baina. Bueno, hemen dator, merkataria. Bueno, horrengo han biltegiti pasako zara, ezta? Arropa pixka bat utzi eta... Dirua daukagu. Ez ba, hoen ere ez. Ziur aski Eulearen etxea txabola ereki arte ezin izango dut arroparik ikusi.
¿Sabes? Pero sí, me interesa. Allí ahora y chiarte. Bost. Esto cat. Inventario. Está bien, está más. Hasta ahí va. Bueno, esto no sé. Es porque ha dudado la jauna en chia, ¿eh? Esta oca, por saber si por Dani Chen o Lurra o Erosi, está en Ereki arte. En esa sí que me jartan, se quiere ahora bota Erechi y me acuerdo. En Mengora igual y se te pone. Ahora es tu nai, valía vida que al pergal en las tercera que gustaste. Es dado Iñongo Dembora y el Peri, cordón. Bueno, gero ikusten duzue, gauzak falta direla behin jokoan, hemen beira... Eta gauzak ematen dizkizu leunaren etxe egitea batik, hau ezkak izan zer den. Gizonezko bat errege bat, dirudi hor dagoela. Sari bezala, baina... Eta ezkak izan zer den. Sortu, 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 tira, ez pasatu. Venga, ardi gehiago. Benetan geldi. Hortxe. Hanaiko ardi gehiago. Hortxe, ardi gehiago. Ostra. Hankari mugitu gabe ibiltzen dira. Ahora. Bueno, y puse eso, ¿eh? Arriba así da pishkan acá, o runs me viste. Puse el izango. Decía arribitazo, me gusta. Y si le cua. Arriba. Man cortas una. Au, vas arriba te doy, eres que barba de madusu. Sein lurdiren, y man correnat. Garía este cua. Lurdin minera no. Uy, uy, uy. ¿Dónde estoy? No, no, me puedo dar un en villa. Men. Pincha, se me lurrero si va a dan. Burdiña, al orto, al STP. Me este va. Me gusta ver tu niña. Aquí ahora. Eso no te hago de... Va, eso no es que te hago de... Vale. Eso no. Vale. Esta de edad. Esta es que lo haría ver ese regalito da. No mosto esta piela. Vale. Urrengo zatia... Hau izan da. Hau eta hau. Aquí ya nada, no ves la nave. A ver, hay tu adotat. No la leque. Burramos de mi cola. Arriba. Ahí se ven, arriba, verde. Ya.
Va. Egur guztiak. Noski, egurrik ez du bildu eta orduan hau geldiri daude. Gero joko honek ona dauka. Oma indik ez du desblokeatu, baina... Dau, etxalde bat duka, bueno, baso zainaren etxaldea edo da. Eta horrek zuetza landatu alditu. Hau, nondo hau, ze. Bestela etengabe lurrak erosten jardun beharko nuke basoa ustiatu alizate. Eta ben, ikusten dut. Aizerreta, okindegia. Ogi merkatua. Bai, goza bada okindegia, hemen okindegia, obradorea izango litzateko ogi egiten da, eta gero hemen hau ere okindegia da, baina hemen saldu egiten da. Aurreko batean gaztelaniazko bertsioa jokatu nuen eta panaderia, panaderia zen eta etzen egin bakoitza zertzen. Bueno, dana lanean. Eta, ahi jaitsi zait. Ostasuna ez pasatzen da. Arropa falta zait. Zue. Ia da. Ia da, bingo batik. Baina, bi langile, bi da, non jarriko zutuzetan. Baso mozten. Eko ya naukat. Harria berditut, harria. Loditu dira ardiak, eh? Bueno, bueno, pixkanak. Venga. Niru langi. Ezarritza. Dagoeneko. No son do. Eta baia edo fruituak ere. Pasaldu nahi du. Erramintak. Marmola. Togia. Eta nire nire espaldu nahi dukat ez harririk ez ezer. Marmola ez dut. Erramintak bai. Bale, bale, nondi joan. Urren gorako. Eskolari gehiago gara ditute.
Biekin bakarrik. Esto satzen. Burra hemen. Esto tomartzen ardan. Noski. Hori da arazoa. Eurgila onain etortzen dela materiala ustera. Hemen alboan biltegi edukita. Desastre. Horain hasi da hemen materiala biltzen. Oso no. Nola bai. Eta nahiko zentroan dagoenez, ba bueno. Hori hona. Demora gutxiago, gozak egiteko. Hori bai. Oso ondo. Ah, eta merkatka, eta merkatuan ere, merkataritzen ere, arria sal... Arria... Arria ez nia. Arria... Berrogeit... Tamarretik gora, saldo. Adibidez, eta olak ere hemen falta da esku sartzeko, bana emanen joan beharrean este berroita marri ikutzen gara agurra gehiago behar dut iruro egin ikutzen gara esko da baina. Tokian hirurogeita sei azte honetan lau saldo ditu oso ondo. Bueno, pixkanak abagoz aurrera. Ia herria zabaltzen den ona. Hola, zer puta zizu. Txabola, hemen txajarreko dut. Hala xe. Bide hori aproitzatuz. No, badiru di, antibiusak ere saltatu dela. Ez nahiz ba horren partia txarra bada. Botatzen ari. Dizlo falta zait. Bueno, hasiera pixka bat beti da zaitxiagoa, ezta? Baina ikusten duzu, larri-larri ere naizari pasatzen nia, bora ingo. Ia zer naiz? Larria badaude, hau dena dago. Eman erraminta batzu bintzat. Bera ikitzeko. Ba, orain bai! Horri joa! Opa! Oh, behitu ez emadiru! Orain bai. Eurean txabola. Baina, merkataritza irikitzea behar beharrezko da bestela. Kago, gero faltako zitzaidan, nigual, irikitzeko, naiz? Zenbat langabetu dauzkat, dena lanian. Ze falta da, arropa eta etxea. Arropa eta etxea. Arropa eta etxea, arropa eta etxea. Animo, utila, venga. Margeri. Kasu honetan, emakumezko. Baina zerratik, etxerik, egiteko lekurik ez dakazu. Zan hori pelea ditza. Bai, bada olekoa. Zu kristo. Ez. Bai, lehen esan izudan, baso berritzera. Kusten, hau da...
Basoa berriz handitu nahi duzunean edo, bueno, desagertuta baldin baduzu ba. Ba, paso zaina lan dutiko. Ea ba. Hostia, ah, bueno, bi lan gabetu. Bi horiek, kiniko ditut. Horrela arropa sortuko dugu. Eta gero merkatu hau ipine da dugu. Eta merkatu hemen izkina honetan ipineko dugu. Alde ontara behira Iruditzen zei leko da gola bi etxe hauen artean. Hori da, nintxe leku txoltan Eritiko dut merkatu. Eta guztu baduka dela bidu ere. Ah, hau da, basoko kanpamentua ikusten, no? Hemen hau eraiki ostean zuaitzak landetzeko aukera izan dut. Oh, arropa mezkatu, hain etxe. Hain etxe, hain etxe, hain etxe. Plaza da behira. Behira. Temenik aurrena. Bo, langilea jartzen duanean hor. Bat eta bat ipiniko dut. Arropa saltzeko aukera izan hau, hemen posi edo egin ikusen duzu, erramita falta zaizkit, amar hemen dago guztia dauka, baina erramita falta zaizkit hemen hartuta dauka, terrestuko hori merkatuan erramita merkatarik edo zinventario bade iritsi arte. Hori bat. Hortxe. Aurruna pasatzen denean berriro. Merkatari, eta hau. Zertan gari da. Ezin izan portu horrendik. Nahi nuz merkataria pasatzen den. Amen, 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 mesez, mesez. Erraminta batzuk. Erraminta batzuk. Mesez. Zorretan. Ema. Ema, hortxe dauzkazu. Eta kitxo. Eta. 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 Egurra beste dut, ba. Egi bat dukat. Egin eukiko dut. Ez da. Egin. Zuko dute ez da, bai horren dike, bai horren nahi zoritzen mozteko.
uste dut bakarra dukada la langabizia. Bai, baina guztu dago. Ba, listo hor da. Abizu, zure eski, ez? Bai, ez dut kalanik. Bueno, ez du. Arroko saltzeri, esan zen. Alda panda bat, onaino ekarri, esan dut etxeak egiteko baino. Ez da lekurik onena. Zabaldeko dut, eskua. Ikusiko duzu, hor baino lehenago, hona etorko dira. Salto que va a caer, falta aceite. No, el J que haría de mea. Haría bildu, ta bildu. Arriba está. Fruto a pinchar. ¿Dónde usted haría ropa? Falta aceite. Venga, andenda abrir. Zer dut, bakarra ere egitzen. Bakarra ere egitzen. Opai. Bai, ikutu goita mar, ez dago eskia. Eta ikusiko duzu, arropa saltzailea ikintzen duenean hemen. Hemen egin gondi gora. Opa, fuego. Ahí se mueve. Sí, anda, a ver, hay que echarle. Anda, va. Arropa, bai, baina arropa lortzeko denda ere egi horko duzu, ez? Ezer. Ekrista. Ah, etxea falta da. Segur aski menziko. Kazerien eta Mari. Eta zu Mari edo Kazerien zara? Bai, Mari. Ba, etxea ere eki arte ez da mugitzen aziko. Oso ondo. Eta falta da, agurra. Eta Kazerien nantzade. Bueno, dende berria. Egitako bat... Ere egitea izan, zu ere egitea izan. Ea, bintzate... Lanen azten zare. Eta zuzenean, eh? Eta zu berriz... Zer jatzen zaitu. Bai, nik uste... Edo eskolaria... Edo... Ba, arropa bat. Arropa bat. Eskolaria. Eta nindu langa bitu bat eixo hau. Oso pozik dago baina. Oh! Azkenean! Ja? Baina, baina, baina.
Eso, es que... Bueno, hau xe da. Nire erdiaroko herrixka. Osasunarekin arazoik ez daukat oraingoz. Itxe egiteko lekua ere bai. Eta ja, 18 pertsona. Ondo. Arrapa gero eta bera. Tortzen da beste hau. Ino, kara, inork ez daukaz, ez daukaz egin dara posturik. Zoka salmenta posturik. Bueno, hau amaitzen denean eta ikusten dudanean jende bat datorrela, ona erostera partia amaitu zaten mango Hende montra ere ikutzaileak Zupi, nintzara Ah, no, hor da Kasinaian Baina, zondo baina Ezingo duzu arroparik edo zizko duzu merkatu erekitzen Eta bizte hau dutxa Zure bai Bueno, bueno, bueno. Vamos a ver. La joder. Luce y mercedo. Friedrich, estoy no diciendo van. Nadie venía, ¿eh? Las hay. Zuraski. Ay, sube chaval. Y yo veis cuál de oye. Amén. Cerrate ahí en este. Este viejo guillea. Merkataria. Me gusta eso, eh. Oso atzu ditzuli gabe daude. Baina adibidez, hau termino hau ba ez zegoen itzultzeko modua. Espero dute joku amaitu baino lehenago jarriko dutela. Venga, launa. Ez da asko, ba, amar. Hori hori. Binaka, binaka. Iru lau, boz, sei, zuki, sortzi, beratzi garen etxea. Hau, artilea egin da, egin da, egin. Zei, arrapa, ez dut bat ez saltzen. Nola ba. Esto que ya no estoy con luz. Voy a tirar. Tengo un vaso.
Konkursor, azkola biltzeari utziko diote. Kitu. Epa. Vale, hemen ja... kampamendu tigertu daude. Azkarro egingo dute. Ba. Hau ze. Urrengo bueltan ja bukatuta. Fredic. Zona eta lehen hau beto. Oh, listo. Zeizu asko falta. Animo. Ningo ez beste. Ondo. Zuzua ez da. Hai. Eta triste esatu den, nola den esatu posiba. Bukatu den da hori, jode. Ego ditzen jaren zain. Freddy txekartzen ari da. Egurra. Venga. Oema, mukatu bodek eta. Ue, bazan gara ia. Hemen. Will heal men. Dendan. Ba, hemenik aurre daia. Arropa saltzeko aukera dukat. Hauz izan gazta. Bai. Beno. Gabe burua, listo azetuta. Zuen etxia. Ia dukatzen zuen. Bo, honekin ja postasune iguko zait. Zara garri. Etxe bat. Hobetzen ari dira. Eta beste bat, eta beste bat, iru. Amen, ari. Eta, kusko ze ba, hola, edapen txikiak ipintze dizkiote, bainerak eta lako gauzak, abitu honek egurra biltzeko biltegi bat. Ze hona. Herriak ikusten ezo bizitza dukar, azkenean... Polita da. Eta izan berrean oso karratu da, bakoitza ondo kokatuta eta normalean oso kuadrikulatu egiten gara lurra eta terrenoa ondo aprobetsatzeko hauek nahi duten lekuan jartzen dute zu esan bakarri egin berri dazu, ez? Hau nahi baino hemen daukazu zu, hau da zu muga ikustu duzu, azkenean hemen ere eraikiko dute. Bale, kitxo. Eta hemen dika horrela postasunan gora eta gora joango da. Zer, Friedrichek etxea badauka, ia, ditu erluke, hemen bizida. Ai, suposatzen dut hori bizten denean ja, beteko zaiola hori. Bira, hau ere, itzuli gabe dago, baina ez dutelako jarri itzultzeko moduan. Eta hau da nire herria. Eta oke izan nire hemos. Habi. Bainera bat ere egitzen. Hau maia eta hau eskia. Zer da. Ba, joko oso polita, eh? Pero los efectoa adibidez deep of field deitzen dena inglesez. Eban, gertukoa lausotzen duta urrunekoa ikusi edo alderantziz, segun eta kamaran ikusten duzu. Ubikaina. Mira, dio esan ikusten da, lausua. Hemen argi dago. Talderantziz. Gerturatzen zan zen inian, argitzen bezala ba. Ah, behira, gure herritik gertatzen den bidea.
Andy Juan. Ba, joko apolita da, gauza asko falta zizkio hainik, eh? Ba, kleroa, noblezia... Baina, suposatzen dut... Hemendik eta... Ba, ez da egit... Azaro alderako asko... aurreratuko dutela, egin bukatu ere, bai. Eta egizim, ateraino garatzeko asmo dukaten, baina bakite... Baklero eta noblezia egon modela, eta gero probatu izan dut gaztelua eraiki ostean, baina ez dago kasu erregeri, ez dago nobleziari elizare eraiki nuen da ez dago apaizik ez etortzen edo ez dago senyor apaiz izendatzerik orduan. Bueno, itxin beharko hori guztia garatu dezaten. Ja, bueno, uste duzu, eh? Ja, erritarrak erotatu. Ez handia badukate. Ia, bauka lan gire. Han bat eta... Beste bat falta zait... Bitegin jarri. Bueno, irabazien are... Piskan akaba dare, ahi nahiz betetzen, orduan... Ondo, ondo matxo honen. Burrezko hau, ate sinke bada, zarela kotera biltzeko. Txorak ere ez da, ez du nindo alderik egiten. Lo de ello, bosterekin desblokatuta. Mira, eta hau da garrantzitsua, eh. Gari etxaldea, izerrota, okindegia eta ogi merkatua. Horiek ere egitzea. Ogia oso preziatu bada. Eta hogiarekin salerosketa handiak egin daitezke. Bideko seinalea, ba, ez dira, dekorazio dago. Ba. Ba, herria hola txukuntzea eta polita jartzea guztiz zein entzat, ba. Ezan dugu kijada asko dugu, ez da. Oen ditu, behit, zuaizka peingarriak, bideko seinalea gero gero bestelako esia eta lako gauzak benetan ez tokatena inungo balio erantzile, baina dekoratzeko espada. Ba... honekin utziko zaituztet. Hau xe da nire erdiaroko herriaren astapena. Eta Foundationentza eginiko ba gameplaya. Espero gustatu izango zaizuela. Eta beste bat arte. Aio.